Iñaki, moda berriak etorriko dira, azenolako nik ez dakit, komentatu duzu flekillo mostearena, Iñaki, benetan. Zuk zer uste duzu? Berriro edo baten batek behintzat, abilezia edo habilidade handirik ez daukana, izugarrizko txikizioa egin dezake zerarekin, flekilloarekin edo... Bai, ez da... Nere ikuspuntutik ez da zaila, niretako erresa da. Bai egia da, gehienek galdetu dutela flekilloaren kontua. Iñaki, konpon dezagun, egin dezagun gauza bat, Iñaki. Hau ez dakit sekula egin duzun, ote duzun. Zuzenean, telebista zuzenean, hemen. 17 minutu. Imaginatzen dut egongo dela hor, gizon edo emakume bat esanez, flekillo honekin zer egingo dut. Iñaki, klase praktiko bat orain, flekilloa mosteko edo... Ederto. A ber, azaldu. Ikusten alda. Bai, ederto baina. Hortxe, ez? Bai, ederto, Iñaki, ikusten dugu nahi duzunean. Zer egin behar da, flekillo hori mozteko, ondo mozteko bentsat? Baitu, lehenengo gauza azkenean, ikusten dezutenez azkenean flekilloa luzea dago. Eta normalean izaten da, hori, begietan sartzen baldin bada, ez dala erosua. Eta normalean jendeak egiten duena beti joaten da eta guraizekin direktamente mozten du horizontalki. Eta hori ez da, hori errua da. Azkenean behar deguna da guraizekin beti vertikalki sartu, bai? Eta poliki-poliki joan flekilloa mozten eta pixkat laburtzen hortxe. Baina beti lehorrean eta beti lixuan. Depende ze flekillo daukan pertsona. Baina kasu honetan hau da flekillo oso basiko bat. Hau da poliki-poliki egitea, eta segurtasunarekin. Trebeagoak diren pertsonentzat oso teknika erresa eta oso teknika azkarra dela kopeta guztia hartu, eta direktamente kiribiltxo bat bezala egin, eta hortxe, vertikalki ere bai, moztea, flekilloa laburtzeko. Eta hori teknika horrekin lortuko genuke flekillo perfecto bat. Nere gomendioa da, ikusten da gero ja laburrago egiten degula, eta gero konpontzen jaten gara poliki-poliki, baina nahiago gutxiago moztea soluzioa dagoela, baizik eta gehiago moztu eta gero ez dagoela soluziorik. Nere gomendazioa beti da ez ikutu ia etxean, baina horrela oso errez egin dezakete eta flekillo polit bat lortzea ere posible dela etxean. Trukoa eman duzu. Trukoa, karo, ze jentean normalean, nik batzut interneten eta ikusi dut horrelako bideoak, batean nolan horizontalki jartzen dutela, rakatunga egiten dute, eta gero konturatzen dira, amazer egin dut nik. Orduan, trukoa da, teknika, eske profesionalek erakutsitakoa, horrela egin behar da, pixkanaka, rakatunga egin beharrean, rakatungarik ez. Takarraka. Alata guztiz ere, gure zaretan badazkagu tutorialak eta egiten ditugu bideoak, jendeak jakitzeko ez bakarrik flekilloak mozteko, baizik eta zelan orraztu, zelan eman kolorea, zelan egin gizonentzat bizarrak, eta gauza guzti hori garrantzitsua gure bezeroentzat zaintzeko eta beraiekin kontaktuak jarraitzeko egoera honetan. Aizu Iñaki, gauza bat esango dizut. 11:21 minutu direnean, zure bezero askok zure falta nabaritzen dute. Zuretzako mezuak jaso ditugu. A ber, pantailan esate baterako, Gabon Claudio, Iñakiren bezeroa naiz. Ilapaindegia irekita egon ez den arren, beti egon da gurekin. Besarkada bat Nataliaren partez, Iñaki. Nataliari musu handi bat bidaltzen diot. Eta Nataliari eta nire amari ere bai, mesedez, amari ere musu bat bidaltzen diot. Karo, bai, eta aprobetxatu. Gainera eman diguzun zera flekilloaren, hor bai deskubritu duzula ja dagoeneko, sekreturik handiena. Rakatungarik ez egin behar da. Nero honek ere, orain pena ematen dit flekillorik ez izatea, Iñaki, mozteko, ez daukat. Orduan orain ematen dit gogoa. Pasatu zaitez pelukeritik, ingo dizu zeo zer. Bale, peluka bat utzi, horrela moztu izateko. Iñaki, besarkada handi bat eta eutxigoiari.